barne komunikazioa, zaintza, parte hartzea. Claro, jardunaldi honek hiru zati ditu eta hirurek emango lukete jardunaldi baterako. Ordan, ni behintzat idazten hastean geratu nintzen pixkat, ez dakit, eta agian hausnarketa txikitxo honek balioko digu geuri, gero ondoren, talde handian, gauzaren batzuk berriro hausnartzeko behintzat gure artean, ez? Konturatzen zara, idazten hasten zarenean, konturatzen zara, baina guk hau ez dugu bat ere zaintzen, ez? Eta agian hor arazoak sortu dira eta ez gara kapaz izan, ez gara gai izan, horretaz hitz egiteko eta mahai gainean jartzeko. Bueno, ez dakit. Bueno, eta ordan, izenburutik pentsatu gen, aldrebes egingo dugu, zaintza hasiko gara. Ze zaintza hitza da gure zeinak elkartearen ardatza. Gure zeinak sortzen da egoera larria edo egoera zaila pairatzen duten ume edo gazte edo familiek laguntzeko, zaintzeko. Hortarako sortu zen gure zeinak, gaixotasun arraroa jota edo ezintasun oso handiak dituzten ume edo gazte, ja guztiak ez dira umeak, ja gazteak dira. Horretarako sortzen da, eta sortzen da zuzen ere bolondrezen eskutik, ez da sortzen familien premiekaitik. Auzokideek ikusi zuten, auzokide batzuk ikusi zuten ze egoeratan bizi ginen familia batzuk eta horren harira sortu zen, baina bolondrezek sortu zuten elkartea. Eta bolondrezen esku dago gaur egun ere elkartearen funtzionamendua eta dena. Administrazioa, kontuak, ez dakiz zer, kudeak eta guztia, familia batzuk implikatuago gaude, beste batzuk pixkat beste maila baten. Eta ordan, zaintza zen guretzako oso garrantzitsua, ez? Familia bakoitzari esarri zitzaion hasieran tutore moduko bat. Hau da, pertsona hurbileko pertsona bat. Familia bakoitzak ezin zuen bota bere egoera edo seme-alabaren egoera foro handi baten. Eta ordan hor, pertsona bat zen hurbilekoa, ze premia zeukaten, ze egoeratan zeuden, eta pixka bat hori kudeatzen zuen. Eta hasiera baten tutorek izaten zituzten bere bilerak, tutorek guztiak ziren borondatezkoak ere, bolondrezak. Ordan, eta sasoi baten horrek oso ondo funtzionatu zuen, baina, gero izan dira gora berak, tutore batzuk nekatu, familia batzuk, adibidez, familia guztiek ez dute behar gauza berbera. Ordan, batzuk agian ez dute behar tutore bat, beraiek kapaz dira, beraien egoeraz, ez dakit kudeatzeko, elkar partekatzeko, ez, ordan, hor bai ikusi dugu urteekin, gauzak aldatuz joan direla, elkarte moduan ere izan ditugu gure puntu gorenekoak eta gero, bere momentu lauak eta pentsatuz noragoaz, eta hausnarketak egin behar, eta hor zaintzaren inguran bai izan ditugu. Eta nik Juneren egoakoi entzunez, bapatean konturatu naz, ze gutxi zaintzen ditugun bolondrezak. Ez ditugu zaintzen. Osea, oraintxe berda, hosti. Ni familinaz, nik seme bat daukat, gaixotasun arraro bategaz. Eta nik nahiko parte aktiboa hartzen dut elkartean, baina izatez bolondrezek daramate pisua edo zera udaletxera jun behar da, ez tekiz zera antolatu guztia, ez? Hosti, bez? Ona etorri behar eta bada. Badaramagu zer pentsatu, ez? Eta zentzu horretan, zaintza bai egon da gure zeinearen oinarri eta funtsa zerean, baina, gero parte hartzearena zuk esan nahi dozuna, Ez que bai, komentatu dut, igual historia txikitxo bat egin behar zala. Hombre, denbora handirik ez daukagu, baina ez da gure zeineak ulertzeko, pixka bat. Pinzelada batzuk bai, orain da 10 urte sortu gina, 10 jaz. Eta nik uste dut, hasieran gauza asko egiten genituela, eta horrek... Hiperaktiboak ginen. Bai, a tope.
Baina orain oso gutxi egiten ditugu, biaia urtero gauza bat karra egiten dugu, urte egiten Pare bat, dugu bai. jai bat, memoriala, kapetaren ere nomenez, eta gure zineak eguna egiten dugu, ez, herrian. Eta nik uste dut, prozeso batean gaudena, non familien beharrak gehien bat azkenean eitzen genuena zan, gehien bat baloratzen zuten eta nahi zutena zan elkartzea. Osea, familia gehienak ez daukate behar handirik, hasieran igual bai, dirua batzuk bai, baina ja dinamika batean gauden eta orduan bai, eta nik uste dut horrek egin zuela elkarte barruan, egin zuela nolabait katarsi bat bezala esatetu dut, orduan zer egiten dugu, egon gara gauzak egiten, eta bentek ez daukagu zer egiterik, eta krisi txiki batean sartu ginen, ez? Sartu gara. Bai. Eta nik uste dut aldaketa horrek, ez egonaz asko pentsatzen lehen horretaz, aldaketa horrek elkartea beste toki batera eramaten duela, ez? Nolabait elkartea bihurtzen ari da, elkarte toki bat, osea, elkartzea, ez? Eta behar gehiena da hitz egitea. Eta orduan hor bai, bolondesa daukagula, daukate pizka bat, guetorri gara gauzak egiteko, eta ez dira gauzak egit behar dutena da, hitz egin, osea, parte horretan hori oso importante, eta horrek komunikazioan eragin handia dauka. Zeka, guk komunikazio sistema guztia geneukan pentsatua ekintzak egiteko. WhatsAppa, ez dakiz zer, junta bat, egiten du, Carmen antolatzen, debete ez daukagu zer eginik, joten gara batzarretara eta bai, ulertzen da, orduan, nik uste dut horrek ere gure sistema guztia aldatzen ari da, ez? Eta barne komunikazioa oso zuzendua zegoen hori ekintzak egiteko, eta orain zuzendu behar dugu jendea zaintzeko, ez? Eta orduan, horretan aldaketa egin behar dugu. Eta bestalde, derio oso herri txikia da. Denak ezagutzen gara eta gaina denak elkartzen gara toki ezberdinetan. Orduan, komunikazioa ere informal moduan gertatzen da egunero. Osa, ni txusekin egotera ez dakit, eta hor erabakitzen dugu, hitz egiten dugu ez dakiz zer. Eta gero hori eramaten dugu WhatsAppen bitartez batzarrera, edo ez da. Orduan, gure kasuan bentzak komunikazioa dago oso sartuta, denak elkartzen gara, edo eskolan, edo futbol zelaian, orduan, ulertzen da, ez? Beste modu batean ere eramatitu gauzak. Orduan, formalki daukagu hilero batzar bat, non elkartzen gara familiak eta bolondresak, gutxi gara bera, 11-13 familia goten dira, eta 10-15 bolondrez gutxi gora bera horretan. Gero, ekintzak egiten direnean, bai mugitzen ditugu beste 30 edo 40 pertsona. Hori izaten badugu gehiago, ehun ere mugitu ditugu, ez? Jendeari esaten badiozu behar zaitu honetarako, hor dago egiten du. Gero dinamika batean zailagoa dela, ez? Orduan, eta guk bentzak gure elkarte hori hilero elkartzen gara, normalean batzarrak konbokatzen dugu daukagu talde direktibo bat, Luis Bani, Txuz, Aitor eta Irune, 5 gara, eta normalean gu biratzen dugu dana, guk ez badugu deitzen, ez dago batzarrari, bai oso elkarte zelan da oso direktiboa gara alde horretatik, baina beti izan gara horrela, horrela jaio ginen, hasieratik oso argi egon zen diruaren kontua zaintzeko familiak ez zirela gongo junta horretan eta erabakiak hartzeko, arazoik kentzeko, orduan... Orain salbuespen bat dago. Orain bai, baina ez dugu kasurik egiten, bez? Eta horrek ere elkartea, zehan da, nolabait, identitate moduan hasieratik egon da, ez? Beti egon da zuzendaria, talde zuzendari bat. Orduan, horrek ere nik uste dut momentu honetan ez duela asko laguntzen, ze uste elkartea dagoela prozesu honetan behar duena beste kooperatibo modu batean igual lan egitea erantzuteko hori behar horri, eta nik uste guk horretan prozesu bat egin behar duguna nola bideratu egiten duguna, ze azken batean elkarteak zerbait horrek aldatzen du askotan, hasi ginen behar genuelako dirua, ez dakiz zer, orain ez dugu behar, suertez, baina galdera da, eta zer egiten dugu, ez? Orduan, eta nik uste dut, komunikazioa eta barne zaintza eta antolaketa hori
ni orain konturatu nahi hitz egiten eta aldatu dela, baina egun dino zara asko konturatu. Eta aldatu behar dugula, nola baitez. Bai, bueno, Nestorrek aipatu ditu esan behar genituen gauza asko, ez? Parte hartzearena, gora bera handiak izan dira. Guk edozein ekitaldi antolatzen dugunan, edo biziposa jaia sortu zanean, 100 bolondrez behar ziren, tita baten lortu ziren. Zentzu horretan, elkarteak badu ospe on bat inguruan, horrek asko laguntzen du. Esan nahi dut, jendeak begirunez begiratzen gait, osea, hurbiltzen da gugana, ez dakit, jarrera baikor bategaz, ez? Ez dugu jaso lan kritika edo zuritzerik, inork herrian behintzat, inoiz ez dugu entzun, jode, elkarte, hau, ez dakit zer, ez beti elkarte guztiak, bueno, badakite zertara dedikatzen garen, badakite zergaitik sortu zen, eta orduan zentzu horretan, ez dakit gaia bera dan, edo elkartaren funtzionamenduak, ba, bueno, horrek egin deu bide bat, eta bide, osea, guk edozein ate jotzen dugunean, atea zabaldu egiten da. Zorionez. Urtero banatzen dira elkartearen kontuak herri guztian. Herri guztian, bai. Udale aldizkari badago eta hor sartzen. Memoriatxu bat, zer egin dugun. Eta zertan, zer dirua sartu dan, eta zertan gastatzen. Eta zertan. Hori gardentasuna da hasieratik. Zer dagoen. Bai, bai. Eta hori hasieratik oso argi uki genuen, eta zaintzen dugu, vamos. Bai. A tope. Eta gero parte hartzearen azken gauza aipatzearren ez, bai nabaritu dugu parte hartzeak izan ditu gora bera handiak. Edozein, ekintzaren bat ez dagoenean, bolondrezek hor, ez daukate oso ondo, ez dakit zertarako nagoen, ez? Familia baten inguruan pixkat jarraipena egiten ez bazagoz tutore moduan edo, iaia tutore ez diogu deitzen, da referente bat izatea lez, ez? Ordan, egia da izan ditugula hor, eta ditugula bolada batzuk oso lauak, iaia gure zeinak elkartea ez dela entzuten, ez dugu zarat handirik egiten herri mailan, ez? Ba, bueno, hortxe gagoz. Eta gero parte hartzean alde batetik, nik aipatuko nuke ez, guk foro bakar bat dugu. Badago talde eragile bat, baina gero foro bakar bat. Bilera, hilabeteroko bilera, bolondresak eta familiak. Eta behin baina gehiagoetan pentsatu du, agian familiek beharko genuke geure aparteko foroa. Ez dugu egin, baina noizbehinka bai egiten dugu, bueno, eta zelan dago zure semea, edo ez dakit pixka bat elkar jakin dezagun gauzak nola dauden, ze premia dagoen, pixka bat ezagutzeko, zentzua bilatzeko gure elkarteari, eta noizbenka egiten dugu. Eta familien foro hori inoiz aipatu da, baina ez dugu egin. Eta bueno, hori dago hor, enpendientes esaten dana, ez dakigu ondo nola akudeatu. Eta gero ja, barne komunikazioaren inguruan, barne komunikazioak hasieran eta ekintza baten aurrean zer egin bat dugu. Dirua lortu behar da, ze familia batzuen premia hau da, erosi behar da, ez dakiz zenolako oea, ez dakiz edo lagundu behar da grua batzu jartzen edo dana dalakoa, horren aurrean, komunikazioa doa, zuzenean eta hasieran emailak erabiltzen genituen, eta orain emailak iaia ez dira erabiltzen, hor komunikazio aldaketa izugarria egon da, orain bakarrik erabiltzen dira emailak, kontuak elkarri bidaltzeko eta igual idatziren bat edo egin bada ez dakit zertarako, hori da bidea. Eta orain ja dana bueltatu da, WhatsApp talde batera. WhatsApp talde arazotxu batera. Eta izan ditugu, arazoak eta gogorrak eta elkartean eragin eskaza izan dutenak. WhatsApp taldetan, ez dutera esango, baina ez dago tonurik, ez dago intentziorik, bakarrik idazten dozuna, eta irakurleak ulertzen duena. Eta hori izan ditugu, taldetik ateratzeak, baten bati proposatu behar izatea, atera zaitez taldetik, eta, bueno, ni neu ere implikatua egona, nik ere utzi nuen taldea.
mala hostia, eta onaino, ez? Bueno, bueltan nago, osea, baina, bueltan nago taldean, erdi baimena eskatu ziaten berriro sartzeko, baina gauza bat da kuriosoa. Nik talde utzi nuenean, txartu lertu bat izan genuen gure artean, herrian niretzako oso gauza larria gertatu zen, taberna baten, gurpila aurkidunean zijoan mutil bat atera egin zuten, niretzako hori oso larria zen, eta elkarte moduan zerbait esan behar genuen, eta elkartean esan horrela ikusi. Bueno, listo, atera nintzen taldetik, baina, klaro, nik enuen usten elkartea. Eta ni urrengo bileran eta edozein gauzatarako berton nengoen. Eta sekula ez da egon horretan eraginik, naizta edo esadostasunak egon. Baina WhatsApp taldea usteak kriston moskeoa sortarazi zuen. Kristona, una ofensa del copón. Bakarrik utzi dudala WhatsApp taldea. Naizela Bermudatara joan eta ez dut utzi elkartea, baina horrela bizi izan zen. Dinot, horren kudeaketa zaila da, eta batzutan eramaten gaitu, arazoak izatera. Eta gero beste gauzatxo bat, ezin dira mezu luzeak bidali, ez dira irakurtzen. Edo irakurtzen dira gainetik eta ez dira ulertzen, galtzen dira. Nik uste guztioi gertatzen zaigula. Esan nahi duzu, zekao, gero hor, arau batzuk jartzen saiatu ginen, WhatsApp talderako. Esan ez, ona ezin da bideorik bidali, ona ezin da sareetatik dabiltzan 1000 gauza bidali. Bai, baina urte betetxe bat dagoenean, bueno. Claro. 30 zorionak, joder, benetan, osea, ja. Una orgia. Bueno, ez? Claro, eta... Eta emoia. Bai. Ez, eta, bueno, hor bai lortu dugu, ja jendeak talde horretan ez ditu jartzen bideoak edo saretatik dabiltzan hainbeste, hori bai lortu da, zorionez, eta, bueno, baina hala ere, niri bai gustatuko litzaidake, geroko jakitunek, ea pistaren ematen dutenean nola gestionatu daiteken era egoki eta baikorrean barne komunikazioan. Ni benetan kezkatzen hauen asunto bat da. Benetan, ze uste dut, bueno, eta gainera bizi izan dugu gure elkartean, halako planto bat, eta ez dakit ondo gainditu dugun. Gainditu dugu, hortxe gabiz, ez gara desagertu, baina eragina izan zuen, eragin ezezkorra. Eta zentzu horretan, bueno, kezkatzen gaituen, osea, ni gauza asko kontatu baino, ni gero entzun nahian nator, ze bai, kezkagarria da. Eta, bueno, ez dakit zer esan dago. Dugu, zer, ez dela gugu eze osoa, eman dezakegu, hitz egiten. Bai. Bai, ez dakit. Ze badinotzuet, deia jaso genuenean, ez dakit zer esan handirik dugun honetan. Bueno, gure esperientzia, eta hori da, ekarri duguna, baina bai. Bale, ba.